txuntxu, warranka wataz pasatxun, ama txinka txuntxu, jezua parlaini... Lehen esan dugu moduen, gaur babesleak edo protektoraz ipuin ilustratuen sortaren inguruan arituko gara. Izan ere, Protegiéndonos emakumen proiektu kolektiboa da. Abiaialako, hau da, Herrialde Amerikako eskualde baten hori lurraldeetan natura eta bizimodua babesteagatik kriminalizazioa eta jasarpena jasaten duten emakume indigena defendatzaileen eta euskal emakumeen historiak ehuntzen joan den adiskidetasun eta miresmen sare bat da. Proiektu hau aurrera eramateko, protektoraz babesleak izeneko ipuina argitaratuko dute, crowdfunding edo mikromezenazgoaz arduratzen den Berkami plataformaren bitartez. Bihar da azken eguna, crowdfunding honetan parte hartzeko, alandabe aukera pila bat izango duzuez ipuina hauek jasotzeko, formatu desberdinetan argitaratuko dituztelako. Protektoraz ipuinaren atzean ideologo pila bat daude, hoien artean Cristina Alba, Yolanda Barko, Aura, Lolita Chavez, beste alde batetik Aizea Murgia dan ipuinlaria, Andrea Konde ilustratzailea, Virginia Enebral komunikatzailea eta gaurkoan gurekin izango dugun Lorea Undagoitia itzultzailea. Euren proiektu aurrera eramateko diru laguntza eskatzen dute eta horrekin euren bizitzak babesteko eta euren lurraldetatik ihes egin behar izan dabien emakumeak euren burua mantentzeko beharrezko baliabideak eman nahi dizki emakume hauei. Izan ere, 2017 eta 2018 urten bitartean Mesoamerikan ingurumena defendatzen zuten 75 emakume erail zituzten. 27 atentatuak jasan zituzten. Eta 3.305 eraso eta eraso sexisten biktimak izan ziren. Mesoamerikako emakume defendatzaileen ekimeneko azken txosteneko datuen arabera. Lehen esan bezala, egoera honek emakume hauetako asko euren herrialdetik ihes egitera bultzatu ditu eta euren lurra eta ingurumena defendatzeagatik. Euren eskualdeetan aktivista bezala jotzen direnez, hau da, euren eskualdeetan aktivistak direnez, maiz, euren bizitza pribatura bideratutako kanpaina diskriminatzaileak ere jasatzen da biez, sexu indarkeria batik bat. Eta indarkeria mota hau areagotu eginda koronavirusaren pandemiak ekarri duen itxialdiaren ondorioz. Eta, Lolita Chavez, Guatemalako Maia Kitxeko emakume defendatzailearen kasua da ezagunena. Lolita Chavez naiz, Maia eta Kitxea, Abiaiala erdialdekoa. Nire herrialdetik, Guatemalatik, ihes egin behar izan nuen. Nire herrialdeko lurrak defendatzearen. Heriotzaren enpresa hoien aurka, enpresa transnazionalen aurka. Egun, bizitza daukat, eta itxaropena ere. Eta esfortzu kolektibo honetara batzeko deia egin nahi dizet. Ni bezala jazarriak eta heriotz mehatxupean dauden emakumeak babesteko. Horregatik, gonbidatu nahi zaituzteit, ipuin honetara batu zaitezten. Kriminalizazio eta jazarpen historiak kontatzen dituen ipuin honetara. Esfortzu kolektibo honen helburua dirua pilatzea da, emakume hauek ekonomikoki laguntzeko. Euren bizitzak sostengatzea, euren kabuz aurrera egiteak behar duen eman duten emakumentzako, emakume defendatzaileak, emakume sendagileak, bizitzaren babesle diren emakumeak. Horregatik da garrantzitsua elkarren arteko hartu emana guztionen ehuntzean. Por eso es importante la reciprocidad
en este sostener, en este entretejido. Les animo entonces... Horregatik, animatzen zaituztet esfortzu kolektibo honetara parte hartzera. Eskerrik asko behin, eskerrik asko bigarrenez, eskerrik asko hirugarrenez, eta horrela izan dadila. 3 veces. Que así sea. Lolita Txabezek Europako hainbat erakundeen babesa izan zuen 2017 eta 2018 urteen bitartean. Txabezek ihes egin behar izan zuen zura mozten zuten hainbat enpresa internazionalen aurka borrokatzeagatik. Espainian egon zen bitartean, estatu osoko erakunde eta gizarte mugimenduekin bat egin, eta eraikitako sare honen fruitua dugu protektoraz ipuin ilustratuen bilduma hau. Emakume hauen borroka erakutsi nahi duena, eraildutakoen memoria ere ohoratu nahi duena. Izan ere, emakume indigenak dira naturaren zaintzaz, gehien arduratzen den kolektiboa, eta batipat emakume anonimo hauei izena bizenak jarri nahi zaizkie. Egun jasarpena jasotzen duten hainbat emakume daude, adibidez, Kolombia, Brasil, Mexiko, Honduras, Guatemala, Venezuela eta Nicaraguan. Babesleak ipuin sorta honek 40 orrialde izango ditu, lehen esan bezala, izamurgiak itzulitako, edo edertutako ipuinez osatuta dago, Andrea Kondek sortutako ilustrazioarekin batera, eta bilduma honetako lehen ipuina balientaz dauka izena. Emakumea hauen bizitzak, autonomia eta eskubideak defendatzen dituzten, eta mundu bizigarriago batekin amets egiten duten emakume garaikideen kolektiboen borroka, eta ekimenak erakutsi eta ikustarazi nahi duena. Eta uste dut ipuinen baten zatitxo bat ere irakur dezakegula horrela aurrerapen modura. Zatitxo laburtxo bat ere, ez? Hauek, nire eurek, Abia Jalaren lurraldea zarkatzen dute. Mendiaren gailurretik ordoki berdenera arte. Amazonaseko oianetik ozeano sakonerera arte. Fauna eta flora basatia elikatzen duen bizitzaz beteriko ibaia. Ketzalei edaria, edateko ematen diena. Bi hizkuntzatan argitaratuko di ipuin hauek, gaztelaniaz eta euskeraz, biak aukeran. Eta orain sartuko gara zuzenien Lorea Ondagoitiarekin, ipuin hauen itzultzailearekin. Arratsaldeon, Lorea. Arratsaldeon, bai. Eta eskerrik asko. Hau kontatuta gero, honelako hauek jakin nahi dugu zue bai. Lorea, nola barneratu zinen zu proiektu honetan edo zerke bultzatu zintuen proiektu honetan parte hartzera? Gauza asko, baina azteko ontxe zeuei entzuten nenbilela eta barriro Lolita entzuten oio ipurdixe jarriata, emozionabetan nahi naz. Oso gertuki daroan zozer dalako eta Lolita ondala urte asko ezagutu naban ja. Baita bere borroka, urte luzez guaten egon itzen bizitzen. Eta, horre bertan emoten dien borroka ezberdinetan, gertuki eta gertutik ezagutu nabazan, orden, ona Euskal Herrire etorri nintzen 2015 eta Lolita bai etorri zanien hortik pare bat urtetara, aukera aukinaban ezagutzeko pertsonalki, gobernuz kanpoko elkarte baten lan egiten doalako. Eta bera horre euelako tartien, bere bueltak emoten, eta nolabait bere herrialdetik iesi, ez? Eta hemen, elkarre ezagutzeko aukera aukin gendun. Orduen apurka-apurke ezagutza hortan, baita guateko borrokak, eta gero Kris oso lagun minedeko dela, kontau zoztanien, zer euken buruen, esan otzan, nik nola edo ala laguntzie gureko neban,
eta konta uneguaz edo zertarako. Orduen hortxe hasi zen apurtxo bat harremana eta baita be, gero eta implikazio gehiago proiektu honetan. Beraz horraz izan protektoraz edo babesleak ipuinen bilduma hau aurrera eramateko iniziatiba hau, ez? Bai, nolabait, krisegia buruen denbora asko zeraman zerrein alzan, zerrein algendun, gure eskutik zer zeuen, eta Lolita betorten, Lolita gaz egoten ginenean, hitz egiten gendun, zerrein aldogun zerrez, ez bakarrik Lolita, nolabait egoera horretan aurkitu handi esan emakume ezberdinak laguntzeko, ez, moruen. Eta, akordaten atxondora bidien bueltatxo bat egiten gauzela Kris, Lolita eta Hirurok, eta horra zizien aurreko agabien euren artien nolabait saldan berotutako egitasmo honen berri emoten. Eta gutxi gora bera horra zizan, bai neuro implikazio eta euren buruetan zerrein algenun eta zerrezein errealitate bihurtzeko, ez? Ze politxe, historize. Eta proiektu honen funtsa, esan dugu da lapur bat emakume defendatzaile, ekarpenak eta lorpenak erakustea, eta ze beste funts dauka zuen proiektu honek? Adibidez, askotan euren herria... Ez segi zela segilari. Askotan euren herrialetik... eskerrik asko. Euren herrialetik ies egiten da biezan pertsonak orokorrien, eta konkretu guk kasu hauek ezagutzen dugu zela, etorten di esku batekin aurrien eta bestiatzean. Uste dugu onaltzen dienien bizirauteko gaitasun bardinek dekiezela euren herrialdien egoten dien egoera moruen, ez? Eta hori ez da holan. Orduen, batzutan oso egoera, muturreko egoerak bizi izeten da bez, ies egiten da biezenien erbestien, eta gure helburuetako bat da, erbestien aurkitzen dienien gaitasun aurkiteko gaitabe ekonomikoki behintzet apur bat, euren bizitza aurrera iteko. Ze kontuten eukin bihu, beste leku arrotz baten aurkitzen diela erabat, eta ez dela erraza lan eikie edo dirue lortzie hemen mundu kapitalista zistrin honetan, dirurik ez baeko zuatzien, ez? Orduen gure helburutako bat hori izan, proiektuen martxan jartziegaz batera. Bestalde lorea hor izango da, ez? Ikustarazi, ezagutarazi, laguntza eman, baina bada zerbait euren borrokari zilegitasuna ematen diona, ez? Eta da, atzerrian, nazioartean, erakunde batzuk, talde batzuk, egotea prest, horrelako egitasmoak eurekin elkarlanean gauzatzeko, pentsatzen dut horrek ere babesa handia ematen diela, ez? Jakitea, ez gaude guztiz bakarrik, naiz eta lehen lerroan eta guztionek sortzen duen biolentzian eta arriskuaren horrean bai beraiek egon, badagoela norbait, ez? Guzti hori nolabait ulertu eta elkarbanatzen ari dena, ez? Bai, eta ez hori bakarrik, nik uste dut aitortza bat eiki edala baita eurek egiten da bien lan guztiari, ez? Ona bekarri aldugu, eta gogoratu, lehen Faribak komentatu dauz zenbat emakume eskubide defendatzaile hilda biezan urte tarte hortan, baina gogorakarria egun Berta Cáceres bat adibidez, berak bere eginkizunien giza eskubideen borroka horretan nolabait akatu ebiena Hondurasen, ez? Orduen, zer gure guk lortu aitortza hori eikie, leku askotara eruetie, sentsibilizazioa bakarrik ez. Osa, jendiek ezagutaraztie, eta gero eurek egiten da bien lanari bebai, zilegitasun eta aitortza hori emotie behingoz. Eta elkarte ezberdinen, eta behar da bien enpresetan bebai konturatzie ez da zela bakarrik. Aldi berean, guzti hau ez, jazarpen guzti hori, aipatzen ere ginen atzean enpresak, multinazionalak, interes ekonomikoak, kapitalismoa, ez da asko, ez da indartxoa, kaso guk egin dezakegun hori, baina neurri batean eserosotasun neurri bat sortzea, ez? Horre jakitea badagoela norbait euretatik haratago ere kezkatuta dagoena, babes hori emateko prest dagoena, ez dakit ze puntutaraino lorrote dezakegun hain urrutitik eta hain txiki garen honetan, ez? Nolabait eserosotasun hori sortzea
jazarpen hori, violentzia hori sortzen duen sistema horri, ez? Asko iken dugu, asko iken dugu, eta nik uste dut asko ikeko dekogule, baita be. Neuke, gomendatzen zuet, liburu bat irakurtzie, deserotasun hori zelan areagotu aldogun baita be kontziente izeteko, eta da transnazionalak, oligarkia eta protesta sozialaren kriminalizazioe, Guatemalaren kasue. Eta adibidez argitalpen hori oso ondo dau, nolabait, mina ikustarazten da balako, hemen Euskal Herrixen guk jende artien ikustarazte dugu Guatemalan konkretuki zer gertau bizendan multinazionalen eta enpresa hauen lan edo ekintza zikin hauen ondorioz, ez? Eta nolabait, liburu hori, publikazio hori, parlamentu ezberdinetan, komunitate ezberdinetan aurkezten jungara, hau ja, nik lan egiten duen elkartien bitartez, ez? Atatako diagnosti eta txosten honetan, eta uste dut oso urrun heldu izen garela. Orduan, jendartien bebai, eukin dugun nolabait babesa Lolita be agertzen den historio honetan, asko eta handixe izen dela. Eta komentatzen dutzudan informe honetan, txosten honetan, Lolita berau agertzen da, ez? Osea, multinazionalek egiten da esan nolabait barrabaskeri guzti hauek zelatan jarriz. Gero atentzioa dituzkun beste gauza bat da artoaren irudia, ez? Ipuinek euren artien aman komunien dekien elementu bat dela. Izan ere, enpresa agroalimentarioek edo agroelikatzaiek hazi hauek produkzioa gutxitu nahi dabie, hazi honek badauzkalako kolore diferenteak eta adibidez plater diferenteak sortzeko balio da bena bebai. Eta azkenien horren irakurketa da diversidadearekin bukatu nahi dabiela, ez? Azken finean, ez? Pluraltasun horrekin. Bai, egunez indarkeriak aurpegi pilu edekoz, ez? Eta eskubide defendatzaileek jasaten da bizan indarkeria motak be ugarixek die, askotarikoek die, era ezberdinetakoek die, eta kriminalizazioen prozesuen sartzen dienien behin da berriz jasarpenak euren azaletan jasoten da bien indarkeria oso anitze da, ez? Orduen harto honen bitartez, zuk izan moruen lau kolorez berdin dauz, gorrixe, morauero galtza, zurixe, horixe, ez? Eta aldi berien euren jatekue da. Orduen konkretuki abia jalan hartu da euskarri oso potente bat euren elikaduran. Eta horrek simbolikoki representazio pilue emotetza euren bizitzan eta euren egunerokotasunien. Harto barik ez dago SB. Orduen, nolabait irudie honen bitartez eta partekatzen den harto honen bitartez, gure dugune da hori ikusarazi, ez? Zelan leku askotako indarkeriak, leku askotatik datozen indarkeriak jasaten da biesan, era ezberdinetakoek, anitzak, nolabait, konkretuki emakume hauen, ero, zelan espresago, baina nolabait, euren eginkizunien, bai enpresetatik, baina bai gobernutik, bai batzutan euren kideetatik, da oso ezberdine, baina aldi berean eurengan jazten dan dana. Egun babesleak egokitzapen eta ilustrazio prozesuan dago, ez? Noizkorako izango duzu prest edo ze puntutan dau? Ontxe momentu honetan, ja behin betiko bertxinuekin eskutartien dekogu, eta ontxe basasun moruen, otzaien egongo garaia
dana ondo preste eukiten, martxuen ja bidalketa danak egiteko, crowdfundingen parte hartzera animatzen dane jendiei, opari gixen moteko, azkenien mikromesenas parte hartu da dieta. Bueno, Berkamiren kanpaina hortan aurrikuspen guztiak hautsi dituzue Lorea, zuek diru kopuru xumeago bat eskatu zenuten, eta hori ia irokuiztu eginda. Hor ere ze babesa, ez? Eurek eta zeharkazuek jaso duzuena, eta oraindik ere ordu batzuk geratzen dira, norbaitek lehen ere erakutsi dugu, baina Berkamin sartu eta nahiko balu bere aletxoa jarri, oraindik aukera badago, baina tira, pozik egon behar duzue, ez dakit, dagoeneko izango duzue, lortu den diru excedente guzti horrekin, nola lagundu, zer gauza berriak egin daitezken buruan, ez? Bai, era bat. Ontxe ikusten gabiz, no se ospatu alixengo dugun. Bizi dugun egoera ikusitxe, no se ospatu alixengo dugun, baina era bat. Eza, gure, aurre ikusten gendune era bat areagotu dugu, eta baita behorre gure hausnarketa esan jo, huele gitxi, uste gendune gitxi ekarpena ero... Txikizia hori zela. Takit. Autoestima bajo eukin gendun, ze hori pentsetarako orden, diru hori eukiterako orden izaten gendun, huele autoestima oso bajo ikusi dugu, ez? Orden, horrengotarako ustote ikesi eta ikesteko asko eukingo dugu, baina ikesi dugule bat jabe. Orden, nik animatetziete danei, ondino ordutxo batzuk dauz aurretik, jarraitzen dugun kopuru hori puzten, eta ikusiko zuek gozatuko duzuela, bai ilustrazioekin, bai ipuinekin, eta heltzen dien sorpresa ezberdinekin. Bueno, norbaitek sartu nahiko balu, berkami.com plataforman, hortxe topa dezakezue, babesleak edo protektoras edo nazten ari naiz orain, Protegiéndonos, un proyecto colectivo de mujeres, aurki dezakezue bertan, eta antxe dauzkezue aukera ezberdinak, 40 eurotan bada aukera bat oso kompletoa dena, edizio fisikoa, tapa gogorrarekin, protektoras ipuinekin, 15 postalak, ilustrazioekin, eta euren artean aukeratzeko lamina bat. Baina, askoz xumeagoa den parte hartzeare izan dezakezue 10 eurorekin, PDF edizioan lortuko duzue ipuina euskeraz edo gazteleraz. 20 eurorekin, hortxe lortuko duzue liburua edizio fisikoan tapa gogorrarekin. 25 eurorekin liburua bera, baina ilustrazioen artean aukera dezakezuen lamina bat. 30 eurokoak ere badaude postalekin, dauzkezue aukera pila bat, eta zalantzarik gabe guztiek interesgarriak beraz, bota biztazoa, Berkamin proiektu honi, eta zuen aletxoa jartzeko oraindik ordutxo batzuk badituzue. 20 ordu geratzen dira, beraz, bihar amaituko da hain zuzen ere, zuen ekarpena egiteko aukera hori, eta proiektu honekin bat egiteko aukera. Lorea, ez dakit, agurtu aurretik baduzun, oraindik mezuren bat, akaso esker mezua ere neurri batean, ze egia da, jaso duzuen babesurik ikaragarri izan dela, ez? Bai, egiz esan, lagundu eskuen danei eta proiektuen sinesten hasi zaizien danei, ze uste dut zeuek bai, horri ikusti espero dut zeuen izenak. Eskerrak emotie danoi, eta, behin, 2 aldiz, 3 aldiz, eskerrik asko danoi. Eta ez digun aztu, zorretan gauzela naturarekin, arke ez gaitulako gu behar, baina guk bai, bera. Orduan, mila esker Lorea, ekimen hau aurrera eramateagatik. Mila esker, agurtu egingo dugu Lorea, eta gure azken txampan murgilduko gara, martxoaren 8irako badugun, kontatzeko beste hainbat gauzen artean, liburu hori ere estreinatzeko, publikatzeko aukera izan duzuela, eta tartetxo hartzen dugun bigarren kafean, horren inguruan hitz egin, eta kaso ordurako gure eskutan izango badugu, hortxe sartuko gara goraintxe ere Berkamin, erakutxel izango dugu, eta irakurriko ditugu ipuin batzuk. Beraz, guk ere konpromiso hori hartzen dugu. Lorea, mila esker, eta eutxi guzti horri egiten ari zareten lan zoragarri hori. Mila esker zuei, ondo izan. Aio. Agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Bueno, eta musika giro honekin agurtu beharko dugu gaurko saioa, eta zergatik edozein egun da Garota de Ipanema edo Ipanemako neska entzuteko eta jartzeko aukera paregabe, baina gaurko egunez jaio zen Antonio Carlos Jobim Tijucan, Rio de Janeiro, Brasilen. Bueno, Brasilgo konposatzaile handienetakoa, bossa novaren erregetako bat, baina gainera gero Estatu Batuetan jazzaren munduan ere murgildu zena, eta bossa ere jazzera asko hurbildu zuen musikaria. Pentsa Sinatrarekin batera eta grabatzera iritsi zena, baina batez ere utzi ziguna, tira, horrelako kantu ederren artean, oso ezaguna dugun Garota de Ipanema hau. Bosazaleak zarete zuek? Pixkat. Pixkat. Zufari ba? Bai. Segun ze momentutan gehiago. Gaurko saioare agurtu behar dugu Garota de Ipanema, Ipanemako neskaren kantu honekin. Antonio Carlos Jobimen jaiotze urte betetzea ospatuko litzateken urtarriaren 25 hontan. Beraz, goazela. Fari datorren astelen arte? Datorren astelen arte, bikote. Zu bihar arte? Bihar arte. Aste hasi besterik ez du egin. Ai, ama! Eta zuei entzuleoi, gure hitzordua plazar baduzue bihar arratsaleko 4 hementsi izango gara gai gehiagorekin, naiz irratiaren sintonian, bigarren kafea arratsaleko 4. Eskerrik asko, guztioi hori izateagatik. Gaurkoa amaitu dugu, astelena gainditu dugu. Ondalain. Oraindik, bueno, laiztere etxera bialduko gaituzte ordo betarako. Bai. Bueno, zera, ez, hain laizter ez, iparralden entzuten gaitu zuen ontzako. Laizterre gin tonic eta gozarixe batera hartu biharko guz. Gin tonic eta gozarixe. Igual inaiteke... Eta gero, gintonikan limoiakin aurpegitik igurtzi. Hori da. Brans giroan hartu daiteke, kosmopolitan bat, hola dena nastuta. Kosmonapolitana bat. Oso ondo goio idiara dute. Ondala. Soubesse que quando ela passa, o mundo inteirinho se enche de graça e fica mais lindo por causa do amor, por causa do amor, por causa do amor. Keep calm and bigarren kafea.